bietan da hori, osako azkeneko osoko bilkura. Zer baino lehen proposatzen dugu urgentziaz ondagaiko kontratuaren suntsipena egisa batzea, azkeneko egisa sartzea. Onartzen da? Bai. Hortaz, aztergaia izaduta, lehenbiziko aztergaia, COVID-19 kutsatzeko edo edatzeko prebentzio neurri gisa, honako onartzea badagokio. Osoko bilkura hau bateak itxita egitea. Hemen agintatzea, tokiko gobernu batzordean hitzik dugula gai hontaz baita ere, izan ere azkenengo osoko bilkuran komentatu du, nontarako kutsatzen neurri hartu zitezken, labina batu zen, datuak aldatu dira, zalantzatu dugu eta ez dugu argi ikusi, orduan pentsatu duguna da, pixak aldeen artean adostea, ikusi duguna da, hori montarako guzgin nola egitea, eta irailean, berez horrela utziko nuke, baina ikusita pixak egoera adostuantzea eta iraileko hilabeteosuantzea daukan jardunan arabera, erabakiko genuke, baita ere lanon artean, irailekora aldatu eta iriki egingo nuke, edo zer baldintzata, eta bara, ados. Hortaz ados gara. Bigarren aztergaia, aurreko bilkurei dagozkien aktazio horrak onartzea badagokio. 2021ko maiatzaren 27ko hain zuzen. Badago dagokizunik edo ekarpenik? Hirugarren aztergaia, alkate dekretuen kontrola. Zuen laguntza. Bueno, aldera zela, horrez da nila baina nakabo listaua diru laguntzak COVID-19 Bai. hori zer da diru laguntzak udaletxen diru laguntza? Hori zian aldundiakin batera, aldundiak martxan jarri zituen diru laguntza batzuk, udalak kudeatu behar zituen da, tramite guztia udalak egin behar zuen, batez ere prebentzio neurrietarako, material berezia, kontarak eta horrelako inbertsioetarako edo COVID-akin zerikusia zuten inbertsioetarako, udalak jarri behar zituen baldintzak, lan guzti hori egin zen, aspaldi, eta bai dira argitu dira edo, baina bai egin dira, aldundia eman dira. Bai. Beste galdera da, nola egitzen dugu beste enpresa izango da horretako. Bai, hori ez dugu gairi jarri azken finean dialako herrian sartzeko denak eta zegean tramite. Hemen zalantza egon zan, ea aukera zegoen baten sartzeko, ala banan azizian, banan egiten eta azkenean hori egiten. Eta igual galdera zan egin baina kontesta hori dira tokiko lanitzetea zan. Udaletxeko zerbait. Azkenik. Tengo una aclaración en la 262, el único centroco animazio jardueraren kontratuaren aldaketa. No sabemos, se trató en comisión este tema, es un decreto de alcaldía, está acordado por la comisión. Hori izan da gehiago, eguneko zentroan, oporrak bidera eta oporrak eta kudeatzeko orduan, ikusi da, gehitu beharrean eta jende gehiago hartu beharrean, zerdenekin egin zitekela animazio kontratu hori pixka bat egokituta eta bueltatuta lehen aldatuta egin da. Pixka bat hori izan da, erabakia kontratu hori egokitzeko eta udarako saio hauek eguneko zentroko langileek oporrak eta erretzeko eta zerbitzua lanabezkoa mantentzeko, egin da egokitzatu da, ikusi dela, egokia denboraldi hau eta oporrak eta erretzeko. El decreto por 2017 itsaspe osoa, lursaila, txabola, petrolikatzen bat ipintzeko baimena. Es del área de urbanismo, pero es lo mismo. No sé si tenemos alguna explicación sobre esto, porque no recordamos que
en comisión y queríamos saber si tenéis algún detalle o... Egia esan horretxe bertan ez dut gogoratzen zein dan zehazki, baina igual izan daiteke, memoria zainez, aldundiak emandako onarpen baten arabera, etzala ikusten zerre negatiboa zanik edo kontrakoa hasirik, eta behin aldundiaren tramitea egin da, guri tokatzen zitagun ematea. Hala ere, apuntatuko dut, eta itzingo eta pare jaunarekin pentsatzen dut pare jaunaren edo arkitektuaren erabakia edo prozedura izango da. Eta besterik ez da. Horren aztergaia, online enpresak kudeatutako 2021ko trafiko gisuni buruzko alkate dekretuen kontra da. Zuen garaitza. Ni bakarrik nola dago resolución de alcaldía, baina estengo egiten du acto resolutorio conjunto. Zer desberdintasun da. Ez nago ziur, izan da, kasuan, dependeren prozeduran begiratu baldin bada puntuak dagozkien keitzea, ez, pentsatzen dut hori da, baina zerezkin Da pizko desberdina, Ezberdintasuna da dekretu bat bultzadoa pertsona batik, jartzen zen dizuna, eta acto resultorio por puntos da dekretu bat guztiak onartzen dituen. Erabaki gorokor bat esanek. Guzti hauek, esandako guztiak, zerrendakoa, izunaz gain, puntuak entzen zen. Bosgarren aztergaia, Demakumaneko 3/2021 zenbaki du kredituen aldaketa onartzea dagoki. Justu asteartean nire ogasuneko batzordea, eta duen hirugarren kreditu aldaketa hau, Debako udaleko hirugarren kreditu aldaketa, eta aipatu ditut zein dian partida ezberdinak. Batetik dakau Luzaroko aterriana, horre partidan da 50.000 euro daude, eta Eusko Jaurlaritzatik 100.000 euro jasoko dianez, hiru kreditu aldaketa bat, udalak aurrez diru hori eduki dezan, baina gero jasoko dira Eusko Jaurlaritzatik. Bigarrena Zergaliketako teknikaria, urte erditako zabanarra ikusita, eta urte bukara arte luzatu izateko, partida hori handitzea proposatunak, kreditu aldaketa honekin. Hirugarren udalatzen da 21 bat, partida hortan ere 14.000 euro gehixo jartzea, Santa Katalina eta Armamendi biodibertsitatearen inguruko ekintza plan bat egin izateko. Hurrengoa bide publikoen konponketa eta mantenua, hori ere 25.000 eurotan handitzea proposatzen da. Hurrengoa kiroldegiko markagailua, 6.000 euro, hori Debasketekoekin eta baino gozetan hitz egin da, eta markagailu jarri izateko, 6.000 euro. Hurrengoa PRak garbitzia, 4.000 euro.
Guaitzakaleko obra txiki bat egiteko 6.000 euro. Ondoren aurkiak eta mailak erosteko, azkenean demorakin beti euskatutetik dialako aurreako ere partida bat sartzea, proposatzen du, bat. Eta datozen hiruak dira izatezetakoa, bakearen detektagailuak, hor ere aurre ikusi baino itxuran ez gehiago jartzeko beharra da, 5.000 euro. Aniztasun planean 3.000 euro gehixo, eta eskuntza reforzoan justu gain dudan egin dian egiteta ikastabetarako beste 3.000 euro. Ondoren kotxe elektrikoentzako kargatzeko guneak jartzeko 4.000 euro, horren dira erretarren handik eskara batzuk, bai hemen debako regunean jartzeko eta baita entziarren poligoman jartzeko ere. Eta azkena ondartzako, esaten da ondartzako ingurumen kudeaketa edo ezan horrekusi 3 urtez behin berrituen barra izaten dela hori, eta horretarako 2.000 euro gehixo. Orduan, guztira izango diazke 288.000 euro, horietatik kontutan hartuta luzarok 200.000 euro bueltatuko dira, atxortegitikan 96.000 eta 900 euro dako dituzte, kreditu bat. Eta gero batzordean aipatu benuna izan zen, batzordeka komuniko litzake kreditu aldaketa egiteako aurrez dagokien batzordean aipatzea eta teknikarik izpen bat egitea ogasun batzordean gero hitzein da egon alizateko. Hala ere, aipatuta ez daudenak dira zerbitutakoak. Gero kontrastatu nuen eta gero deitua aipatu zantzio ekonomian garapena eta sustapena eta landagarapeniko zeantzioa garrantzian ere patutazioa eta izate zerbitutako zean ere bakian ez eta ere patutazioa. Eta datorren aurrean hastian dago hori ikusita, itiaz zerbitutako batzordia eta urrengorako abentzat kontutan diko da formalen esan dezena. Berronda 98.000 euroko kreditu aldaketa izan. Kapeli. Asumian behar aldatu gendu. Bai, guarren lagutu dugu. Oso alman batez. Zigarren azternaia Itziarko Auzolaneko 2/2021 zenbakidun kredituen aldaketa onartzea hola badagokio. Izan zen Ogasunean aztertuan beste gaietakoak. Kasu honetan, 2 partida dira. Batetik Elorrixako bidea egiteko 35.000 euroko partida eta Endoiako bidea egiteko 14.000 eurokoa. Eta bien kasuan, bai Eusko Jaurlaritzako eta bai Aldundiko diru laguntzetatik finantzatuko. Diru laguntzaren jasotzen da, eta kreditu aldaketa hori. Osaka guztira izango dira 49.000 euro. Jarri. Hau Bat ez hortaz. Zazpigarren aztergaia, Artzabal herri berriaren araudia eta funtzionamendua ezartzen duen erregelamendua onartzea hala badagokio. Gaur izango litzateke prozedura honen hasierako onarpena. Ondoren 15 egun izango litzateke jendaurrean eta ondoren automatikoki uste dut berretxirazko zala erabakia eta behin-behinean erabakitzen gozan. Orduan, nik bakarrikan aipatzea niri dagokidanean, eskerrak ematea eta pixak egin dugun lanari, ez da erreza izan.
azkenengo hilabete luzetan gora bera asko ekarri ditu gai izan da, bere garaian ere eman duen doktorat egun eta bere egitaz izan. Hor ere AJ-ari eskerrak eman egizkiot, bere momentuan jarreran nik neuk agian presioa sentitzen nolako edo beranduari ginala edo pixat azkarregi ez zote gindua zen gaitu genuen, eseri ginean, eseri gabano, teknikari guztiekin eta ikusi da gauzako egiteko ere, batzutan ez dela horrek agurra dagoen dagoen. Iruditzen zate oso lan txukun egin dugula dagoen artean, ja doztuta daukagula, eta uste dute gure burua zoriontzeko lan egin dugula, eta hori zen dira gokidanean, maia teknikoan ez daukate zer bezateko, eskentenean daukagun errealitatera moldatzen da arau bide bat ere. Ordenamendu bat erabakitzen egialako. Hori niri dago kidanean. Zerbait gehitu nahi baldin da zuen. Komisioan lortu genuen posibilitatea egon artean, eta posible zenak irazkenean, lan egiten igualako posibilitatea lortzeko gauza. Sí, bueno, también agradecer, pues bueno, esta oportunidad que hemos tenido, ¿no? El consenso de los tres partidos no es fácil. Y el tema pues, que a priori parecía que tenía tantas diferencias, pues al final no han sido tantas y porque estamos conduciendo el tema y vamos a ponerlo en funcionamiento con una balanza que creo que satisface a todos, ¿no? Sobre todo a los debates. Entonces, pues, felicitarnos que también nos viene bien a veces. Otras boscatu dago. Aldeko boskat. Hau batez. Zortzigarren aztergaia gazte artista bisualariak sustatzeko sariaren oinarriak onartzea alagoa dukio. Aritz? Kultura batzordean lantzen egon gara, horreko hien garatuta zegoen, idazkaritzakin gauza batzuk begiratzen, egokitzapen batzuk egin ditugu, sartu ditu puntu batzuk ere igual ez genitu nago jasoak lehenengo zintu horretan, eta hau izango zen pixo bat, lehenengo urratza, oinarriak, lehiaketa horretarako, eta gaur onartzen badira, esposaketa publikoan jarriko da, hilabete, bidea hasiko dugu, aurreko urteko lehiaketa hori antolatzeko, edo lehiak eta egin behar gozan, eta hauek izango ziren oinarriak, lehiaketa hori edo martxan jartzeko. Gaur onartuta, Bokariaren izela, komisioan egiten badugu lana, hori da azkenean gertatzen da, hori ikusten lanen eta guagoz. Hau batez honaz. Bederatzigarren aztergaia Elisburu sektoreko A-5.5 partzelaren besteren etxerenari buruzko proteisa 2000 SL-rekin sinatutako hitzarmenaren berri ematea. Bueno, tokiko gobernu batzordean ere aipatu dugu, bere ibilbidea eduki duena, aukera ezberdina zeuden, guzti hau kudeatzerako orduan, ikusten genuen zentzuzkoena bere bide legala zunolako, baina baita ere prozedura ikusita zentzan, hitzarmen bidez besteren etxe hori onartzea zala, eta pasaren astean bildu ginean, orka regi eta bio, sinatu genuen, hau da horren emaitza, eta bueno, aipatzea bi datu esatu datxo aipatzea ratikan, bat, pixate zer presioetan izan da, biodala 942.000 euro, eta bestetik ikan, nahiz eta prozedura ez duen horrela eskatzen, hitzarmenean jarri genuen, salerosketaren eskriptura publikoa, hitzarmena sinatzen denetik, gehienez bi, hilabeteko epean formalizatuko da. Osoko bilkurak onartu ondoren. Hortaz, osoko bilkurak onartzea eskatzen dugu, eta horrela hitzarmenari kasu eginez.
Eta guztiazeko. Nireka batera. Nintzen zezunean klausua, hirugarren dagoz punto bat, ahora hirugarren puntua con el proyecto de edificación se presentará en el próximo máximo de un mes en la formalización del presente convenio. Eta gero, en el 5, se podrá exigir el inicio de las obras una vez que el ayuntamiento haya procedido de forma de aprobación de la fase del sorteo. Es decir, tenemos que sortear antes del permiso del proyecto de edificación. No. Ellos creo que tienen un mes para presentar el proyecto, ¿verdad? Tenemos un mes, pero luego como pone... Para que ellos presenten el proyecto de edificación. Pero se podrá exigir será condición que Protesa podrá exigir para el inicio de las obras que el ayuntamiento haya procedido de forma previa a la aprobación de las bases del sorteo de las viviendas tasadas municipales a desarrollar en la parcela A305 del sector del club y haberse realizado el correspondiente sorteo entre los interesados, al objeto de disponer de la relación de los adjudicatarios y poder suscribir los correspondientes contratos que deberá avisar el ayuntamiento. Entonces, yo creo que una cosa no tendría que ver con otra, ¿no? Es decir, ellos pueden seguir y nosotros seguir con el sorteo. O sea, digo por la forma legal, y si no, el sorteo te va a llevar y el aplazamiento, pues el legal como... Yo recuerdo las conversaciones con Protevisa que eso se acordó así, porque de hecho además ellos planteaban que para comenzar las obras necesitaban tener contadores, que como empresa pues no se puede meter en la aventura de construir algo que no tiene asegurada su venta. Y si eso se acuerda así, si vosotros lo acordáis así, pues no veo que tiene que dar. Igual dela zer esaten duzu gehiago, horrek suposatu dezakeen denbora. Eta gero esaten el proyecto de edificación se presentará en el plazo de un mes. Eso sí cumpla, para ser divertido, que se cumpla eso, aunque luego la construcción previa sea siempre a condición de que nosotros hagamos el sorteo. Nik horrela ulertzen dut, zinik komentatu nuen, ea sorteoa modu paralelo baten egin genezakeen. Haiek esate zuten azan, pixkat irigintzan markoa hitz egin da eta etxeen eraikuntzan, esate zuten 2008ko krisian aurretik askotan bai ikesia da promozioen salduten baino lehen, ikusita pixka zertu izan eta horrek ondoren zenataz ekarri zituen, irizpidea zaudetik eukitzea hori lotuta. Kontua da hemen ikusita ze eskari dagoen eta da egitate badala ikusita zer interes dagoen zenbat eskatzaile eta pixka. Orduan, bai ikuste genuen, ez dakit formalizazio honek behar bat ez dituzte grupoi berri ez dituzte horrek kalte egiten dionik ala ez. Igual bai, baina zer, igual izurri behar clientea, osea, ya fijo. Cuando se tener el plazo del proyecto de edificación que se hace en el mundo. Bai, hori zen, noski. O sea, ni ulertzen dut, y creo que seguro que para que te den pasta tendrás que tener clientes ahí, algo así. Tienes que tener los clientes fijos. Berez, bai, kasu honetan esan zuten zen. Pausa bat ez duela atzeatu bestia, proiektua, gero, obaratazilera. Ze proiektu gabe ez da ere ezin duen duke pixkat finkatu, zenbat etxe eta pixkat azkeneko zitzeiten egon ginen. Irizpide horiek haiekin bakatu behar ditu. Ematen du kontradizio bat, baina ni horrela ulertzen dut, ez dakit kontra da. Egia zen ez dakit. Zer erantzun nota zau da. Ez, erantzuna baina horreixoan nahi, osea, deno pentsatzen bat dugu, Nik ala esan duke hau da, haiekin bildu beran azkeneko hiru bileratan termino hauetan ezin dugu hau da. Gauza batek ez duela beste gabitzatzen haiek proiektu orkestuko zutela, eta guk bitartean inkesta egin dugu bezala eta gira referentzia batzuk eukita eta pixkat dut batzordean zehaztutako etxe kopuruaren eta etxe batzutzeko logela kopuruaren, hau da, eraikinaren barne proiektua ere kontua eukita, guri dagokigula sosketaren prozedura guztia martxan jartzea eta hau da. Beraiek gure parte horretan ez zian hainbeste saltzen.
orain arte, beti horrela izan da, eta horrela itzen dut azkeneko. Hori da. Bago, beste elkarpenik edo. Hortaz, bozkatu dugu. Ados, aldeko bozka. Hau batez, hortaz. Eskalita galderekan sartu baino lehen, helduko diogu hondargaineko kontratuaren suntsipenaren gaiari. Bueno, ibilbidea badakizue zein izan da, hondargain itxita zegoen, negoziaketa ezberdinetan aritu gara erlipena zugunarekin, hainbat eskaintza egin ziren, batzukak eta ezberdinak egon ziren, eta guzti bat ondoren, berak zantzun betzuan irekiko, eta hortaz ikusita zeratetan zeuden, organo kontratatzailea osoko bilkura baldin bada ere, ikusirik zeratetan geunden eta ezin genuen itxentuen hor arte, kontratu horren suntsipena egin gintzan, eta orain tokatzen dena da berrestea suntsipen hori. Eta hori da esantzeko bat bana. ¿Vamos a meter aquí? Sí, nosotros vamos a votar favorablemente a la resolución del contrato y en principio entendiendo que no hay ningún impedimento legal que la nueva contratación afecte esta resolución. Tiempos. Antes me has confirmado Sí. no. Entonces no tengo ningún problema si esto es así. Vamos, hortaz dago batez. Azken azterraila, amikarrena eskari eta galdera. Mira, esta quinta caldera la propuesta nahi duguna da, a ver si desde el Servicio de Comunicación del Ayuntamiento se podría hacer un llamamiento a la responsabilidad de los vecinos de Deva para evitar las aglomeraciones que están ocurriendo los sábados y además viendo que la situación de Deva está aumentando. Entonces, lo que pediríamos es un poco que desde el Ayuntamiento se haría un llamamiento a la responsabilidad de los vecinos para evitar, pues, aparte que ha habido quejas, intentar evitar en lo posible, por lo menos, algún caso. Y lo que os proponemos es hacer ese llamamiento. Beste galderarik edo zirik, zuen partetik. Nosotros queríamos incidir lo mismo, pues el tema de los botellones, las aglomeraciones, pues a ver si se había pensado en alguna medida, pero bueno, pero es que no hace esta información, así que si se recoge más tiempo, nosotros encantados. Tenemos otra pregunta muy puntual, que es sobre la exposición de las obras del puente, que tuvo lugar el 7 de julio, y nosotros la verdad es que nos miramos por prensa. Estamos un poco descolocados porque no sé si la inauguración de esa exposición correspondía a la Diputación, pero la verdad es que no nos hemos enterado hasta el día después que esa empresa. Entonces estamos un poco perplejos con este punto y simplemente por aclarar. Y la última es sobre la oficina de turismo. Queríamos preguntar desde el grupo de la Junta que si se tiene previsto reforzar el servicio de
dugu egin, nik uste tenera askotan dala, ez dakizula zer ez intzidentzia mai eukiango, baina egia da ez egitea emaitza egitetu emango. Egitea eta gainera dala batera egitea eta doa izena egitea idea batu segitzen zat, hortaz agindu dugu mortarako. Zubiko erakusketari dagokionez, egia esan, hemen ez dago kritikatzen ati, baina antolaketa zeharena izan zen pixka bat. Zan munduko antolaketa honena izan, bertan biztatu ginean Mutikuko zinegotzia eta mi. Antzian enpresako deskaria, baita ere Leon, benitzaldi emozikoa eta pixeta aurra zuzendura, universidadeko irakasle dela, eta baita ere aldemiko zuzenaritza. Kontua izan zen horre, igandu egin zutela, eta haiek arduratu zen pixat aurkezpena egiteaz. Niri Marin Jose Telleria zuzendariak zantziten zukiriki, zubiko aurkezpena bezala da. Henik ekitaldiari hasiera eman nion, hori etorria eta bat, baina aurkezpena haiek zegokien, haiek landu zuten, guan ahiatu ginean arte ez genuen ezagutzen, eta haiek dago. Egindan marketa eder horren berri ere zineukan, sorpresa bat izan zen. Motibu zinegotzia antzako eta bentzako behin. Eta horretaz aparte, pixat esposaketari dagokionean, hor adibidez han bertan, esan zen, hau irikitzeko eta zubirateatzeko, eta hori ikusten dut, batean, inolako hori ikusten gabe, esan zitzaigula, hori behantuan ginean ekartzea, zubirateatzeko eta bat, ikusten dut, hori oso zaila ikusten dut, hori ikusten gabe, hori barra egitea eta aldundiko zuzendariekin itzen dut meak izan ziten. Azkenean, uda buelta dirikita ekin nahi da erakusketa badala, zubiaren ere, horrein ezibia barruan jartzen, ibitzen zatela espazio horretu aprobetxatuta dagoela eta pixat segundu dagoela bertan, horta zaiek hartutako ere bakia da, azken finean haiena da, maketa hori baita ere, eta jabetza guzti horrenak haiena da. Baina, zuzendariak esan ziten izan zen, azkenean dudan gaudez eta ustaia eta ustua da ezki bat, bidailean baita ere, baldin badago, oporra duri eganez, ez tematzeko beste asteburuakin, ustezula bermatzezala nolabait bizitaz, azkenean obra martxan dagoen bitartean hor baukala interes ginen. Orduan, asaiak hartu genuen, enpresaak ezatezu, behaik egin zuela kosto hori eta ikutzezitzaila interes gara eta gutezan genuen, baita ere, baina ez hartu ginen orkezpen batera eta etxeko gabekin dutu ginen. Baina hori bakar. Eta bigarrenik, turismo bulegoari dagokionez, arrazoi daukazu aipatutakoakin, egoera izan da, eta egia da, oraingo bajarekin, COVID-19 egon baja horrekin, gabezi hori somatzen dela eta aipatzen duzun bezala, bai daukala zentzua hori mantentzen. Eti egon geha zalantza horrekin, ikusita pixatzen bizitari kopuru zegoen eta eta azkenean pixat baliabideak ikuste ere, eta hau aportazioa da. Uste pixat hau pasar noteko presaka, eta barruan pixat horrela bazela erabaki hauekin ez. Pixat prudentzia zer bat horren ekonomikoki, motorezan murrizketak, eta bulego hortan pixat bizitarien murrizketa eta mobilidadeen zekarren ez, baina baina egia, gero eta txertaketa gehiago egin dirala, egoera irikitzen nahi dela, bizitariak etorra itezen hainbat kampaina agiatu dirala, eta hortaz ikuste zentzuzko katena dela, eta landu beharko dugu. Eta azkenengo eskari karpentxo bat, adieraztea nire eskumenak esku horretuko ditut, itziak biztegia katea egin ordean gan, abustuaren hori da. Eta bestez ez balen da